Aspalditik eskaintzen die gobernu honek Euskal Federazioei laguntza osoa malkartsua den bide horretan aurrera egiteko. Laguntza teknikoa, bai juridikoa eta politikoa, laguntza osoa. Tamalez, azken honetan jakin egin dugu FIFA eta UEFAk iazko udan hartutako erabakitik ez direla mugituko eta ez dutela eztabaida eta erabakia euren asambleetara eramango. Ez da albiste ona, noski. Puntu honetan federazioak ikusiko balu aukera dagoela kirol arbitrajeko epaimaira jotzeko eta aukera hori bideragarria dela erabakiko balu, ba orduan Jaurlaritzak orain arte bezala laguntza osoa eskainiko dio. Erabakia kontrakoa bada, errespetatzea dagokigu.